Arratxaldeo, bikote! Bigo, bikote! Nire un pelukerori gabe, nire un moztu aurreko astea. Atzetik ibiltzen ez apurtxo gaizki, ez da gizu goiti bera. Neu, berdin ibiltzen ez makinak inor ikusi esinik eta... Biurrik motozerrarekin igual. Ez hain beste. Aizkolarekin edo. Sartu nabil ni. Bakizu geti, porque karri dotzuet liburu bana, da horrek gure dozan aldet zar batekot. Bueno, baina aitortu behar dut. Aspaldin ez dutela ikusi zegoen programa. Jakingo nuke kolaboratzaia datozela. Ez dut jakin aguzantzon datozeni. Horrela bera aurkez nahi besti. Horrela ziko gara, sosketatzo batekin edo zer, improvisatua, edo zer. Erabakiko dugu saioan zehar. Erakutsiko ditugu? Saioan zehar, bai. Mundu bat motxilan, Alex Txikoren meditazioak. Edo zuentzako, dozera niko gu. Nik hartuko nuke, baina... Zuk nahi duzu? Edo sosketa egiten dugu. Edo sosketa. Tensioa batean, Gaur, ordu... Baina honek ez da soltatzen, liburu esutik. Datorren ordu bete honetan gertatuko dira gauza interesgarri batzuk, eta hor erabakiko da liburua norentzat izango den. Hor txiko dugu, bai. Mantenduko dugu ordu betean zera. Eta bigarrena da Mendi Biluzia. Oso, benetan... liburu interesgarria. Bai, bueno, gero ikusiko dugu. Zoragarri, oso ongi. Tira, eskerrik asko tortzeagatik, Biurri eta Alex, ez dakit elkarrekin etorri zareten? Elkarrekin, bai. Bai? Elkarrekin. Eta zer entzun duzue, bidean zer entzuten etorri zarete? Berbaz telefonoz etorri naz, beti bezala. Honekin ez da zer entzun. Beraz, zu gidatzen, zu isilik eta... Zumaian gelitu gara, eta nik telefonoz. Azkenengo bi egunetan egonez eskaratzen, eta gaur ezin ez telefono, ezin ez goiziko beratzetan ez dut telefonoa soltau, ona sartu horretik. Kotxen sartzean lehenko gauzea, zea sartuzio eta ber, titio behar duen. Kablea, beti nabil. Atxe sartzeu eta ja konforme, ja gizona razaitu izan. Bueno, nola sortu zen zuen harremana ze? Momentu honetan, bikote zarete nolabait esateko erakustaldietarako, ez da? Bai, bueno, hori baino gehiago baita, gero mendien asko ibiltzen da, Ernesto asko ibiltzen da mendien, eta beraien preparazioa baita ere, eta odeina batez be baita ere, gaur egungo Euskal Herriko txapelduna gula, aizkoran, asko ibiltzen da izarraitzetik, eta asko ibiltzen gara baita ere mendien. Baina, gure harremana nola baita esateko, ni neu hasi nintzen askoran Jule Mendietagaz, Lemoaztarra, bera bada, eta Jule nire esker, esatu naban Biurri, eta 2011an ingendun bidai bat oso politako iztu zen aizkoratza goimenietan filma, ETV-gaz batera, eta bidai polita hura, Xabier Errokin, Xabier Erro galdu gendun oin 3 urterako dator, eta bidai ederra, zarkatu gendun Europa guztia, hausten gendun aizkora zaio bat, gero Iran beste bat. Hortik aurrera ezagutzen zaete, hortik aurrera? Hor ezagutu zineten? Olako... Hor maitasuna sortu za. Hau itxi gendun Islamabateko guk urtetako eskardurantza Xabier Dabiok eta hau itxi genduran 44 grado gine, kriston beroakin, eta bera kriston zukarrakin gaixo, eta gaizki pasatu zunan, gaixo. Ba, hor gertatu zen zuen fletxazoa edo aizkoraka da, kasu honetan, ezta? Aizue, bihar sekulakoa montatu duzue Oiartzunen, Ernesto, bihar aizkoran egin behar duzue, modalitate desberdinak egin behar dituzue, konta duzue, zer egin behar duzue bihar? Ba, egin behar dugu, bueno, hainbat tokitan egiten dugu erakustaldin estilo bat, ez? Ba, aizkoran, da motoserrakin, da harri jauzaiek izango die, eta esan ditute, ba, kotxe parea moztuko ditu, aizkoekin. Hori da pixea da, bueno, bereziena hori da, ez? Zer zeuden? Soberan, zeuden? Sobran? Ez da joan, zeini lapurtuko ziren, ez da joan, antolatzaile. Eta modeloa bakizu Biurri? Ze modelo dan edo? Ez, baina espero Clio bat, o Corsa, o tipo portako. Oiek, errazagoak izaten dira, badaude batzuk besteak baino errazagoak. Bai, behin tokauzatan Bizkaian oin dela urte terdiola, tokauzatan Robert, ez da sekula astuko. Ni beti Robert, ba Roberto jo basaten, zean. Eta ez, arrezki hoztik baki kotxi dela. Eta izugarri kostoztan ebakitzie. Kriston txapa gogorra, inglesan zara esan zigera. Arabazete moztu zen duen Volvoa baita ere. Mekazuen zozuare. Kostaiako baita ere. Volvoa. Hemen daukagu, kotxeak mozten motorzerarekin espezialista. Baki guzen marka moztu eteken errexeago, zein zen zailagoa. Hori izatea ba, hori ibiltzeanak ikasin barrik utzu, ustela. Zer beste, zer guztaren zaigun ikusteak kotxe bat, erdibituta, Zutatzen dugu horrekin. Gaur egunera impresioa. Desberdin da, ez freskoagoa edo dinosu aizkoran ja, jenteak igual ikusite gehiago ikusten da, ez? Baina kotxe bat moztuten erakargarriagoa izan alda, ez? Lehen beti ikute ginen aizkoan itea. Aizkoan, esku batekin, o atxurakin, o zutika, o golpeta, oain ja ez, oain ja motozerra behar da,
Oin kotxe behar die, aurki autobusak, ez da izan armeko jo, baina... Argi bili, Kontuz, esan digute, Alex, bertan egongo dela Orioko trainerua. Ez dakite, Baita ere. Xabi Lasai egon daiteken? Bai, Arriskuan egongo da behar bat trainerua? Ez dakit arraunari eta zozen baita ere, eta kontu da, gure babesle bat dela, Orialki kantoratuten dagoenan festa, orduen dago salde batetik, izetatarrak harri jasotzen baita ere, gupiek odei, Biurrin semea, eta gero ugaitz mugertza dago baita ere, ez? Bai, eskola iztegi da. Horrik, eta gero arraularia petxetan dut etorriko direzela. Zago bat sekulako indarra. Bai. Baina trainera ez duzu erdibituko, ez da? Zonda aparkatzen bai ez. Gaizki aparkatzen bai, trabajatzen bai ez eusen Segiten zuen, Hori handia litzateke. Bueno. Uda ondo azteko, ez? Begira, orain ari gara irudi batzuk ikusten, nolakoak izaten diren, ez? Erakustaldiak, eskolariak eta bar. Eta zuen artean erakustaldia da biharko, baina zuen artean erronkarik edo pikerik izaten da. Egongo da bihar. Ederra da. Oingo domekanin genduna. Hori ikusten nahi gehala, hori eibarko eta jaialdi da, juntzan jaikoa. Zein ederra dan domeka, mitu. Elkartu gintzezanan, 6 askolari. Bai? Eta naparrak, ekiputxeak, arabatarrak, eta zein ederra dan, takit, han elkartopaketa hori, egurre prestatzen zabizela eta gero bukauta gero, Zebarrietarrak eta beraien izkeran, euskeraz, eta zein polita dan, ez? Azkenean, danoi batuten gaitula. Nik gozatu naban igandean, kristonan. Ederra da. Orduan garrantzitsuena bihar erakustaldea bai, baina gero afaria izango da, Biurri. Bueno, hori sobre la marcha, pentsa izatea, gozei da, no ez? Ze giro da, ze jendekin. Izango da. Gozea izango da. Piano. Ostra ere erdibitu egin gaute. Eta, Alex, Zumendian egindako balentriengatik zara ezaguna berez, baina herri kiroletan ere ongi moldatzen zara. Nola hasi zinen herri kirolen mundua? Hori, hogeta zei bat urte nitula eta beti horre ibili ginen Igor Astondoakin, Igor Estarra oso laguna baitare, eta mendir 8.000 metotan, eta bar, eta Igor beti, bakizu, Pabin, Jobea eta Trontzan ibiltzen zen, eta segatik ez, eskorarekin eta Julen, herri kiroletan, bakarra lemoan ibiltzen zena urte askoan, primeran egondakoa baitare eta bar, eta Julenekin hasi nintzen eta benetan gustora nabil. Aizkora da, atxo bertan galdetute hostie, segetik izetatik eta hori, festa hori, euskal giroa, gaur honan ator, posau, Bilbora baino. Segetik, natorrelako ETV batera, ez ETV bira, ez dakit hor dago mami hori, ez dakit, nik aizkoran gozau iten dut asko. Eta ostetik dagoen dana, eta gero aurretik dagoen dana baita ere. Zale, zu mendigo izale izan da, tontoro bat digo, eta ostetik datorrena ez da afari bat, da ea nola jisten haren orain. Tertulia gutxi, eta hemen bentaja hori badago, ez da? Alex, euskal giroa eta gustatzen bazaizu, geixu Biurri kristolako ritmoa daukala. Hau, artista da, hau da, bertxotan, trikitisa, danakin, panderoa joten... Dantzare egiten du. Dantzare, bai. Nik trikitisa jotzen duanean, guk kontzertuak egin ditugu Biurrikin, eta Biurri ritmora dejoa ebakitzen eurra. Artista da. Nahi duzunean, gonbiatuta zaude ja zelako ritmoa daukasun jakiteko. Claro? Eako txinbarko jotortan, Hori da. Biurri, zu nola hasi zinen herri kiroletan? Gu kasualidez hasi ginen, akordatzen naiz Eibarren da zehoze prestatu behar zala, eta hasi ginen, kasualidez beti mendin da hola ibiltzen ginen. Eta, kasualidad izan zen. Eta, gero handik, pixka, jendik guztu ditzen, eta, oso txikitiatik eta deika haizi zaizkion, eta hori prepatzea erabeki gendun, ez? Eta gaur arte. Ia, baten eta bestearen kasualidadek ez direla, nik kasualidadez enitzateke hasiko herri kiroletan. Hori da, beste gauza askotan igual bai, baina... Zu kasualidadez beste zerbait egin zuen. Hori da, bakoitza bere kasualidadea. Txarrena ez da, herri kiroletan hastea txarrena ez da. Kasualidadea perra bau badaude. Bai, txarraok eta izitea, nahi bintzan mesedea erra intzi. Sikiera hortan jarri gitarra, eh? Bai. Eta, izu, Alex, zuri mendiak ematen dizunarekin alderatuta, zer ematen dizu herri kirolak? Igual horreka pizka baitare, gogoak hemen etzetik gertu goteko, azkenean dinozu jo, nines noa kanpora, hau txapelketa, hau ezibizio hau, ez da izea hau, ez bestera, egongo nintzen etzetik kanpo beti. Horretik ez dut zuetik ikusten zeu, atzaldeko zeitatik, atzaldeko sortzietara, beti gagoz kanpoan. Orduen hori, askorak emototzu hori, pizkat horri biltzeko, leia hori, lehiakortasun hori mendian ez dagoena. Zuri erronkak bizi emate dizute, hau edo mendian edo danakoa, zuri erronka bizi duzu erronka, ez? Bai, da nolabait modu, bizitzeko baitare, gogotzu, eta gero danean dakite goten baitare, mendie ederra dan bezala ze, aizkora, baina nik hori beti izateot, ez? Ongo maiatzan, egon danago itaren lau aldiz, baina
hartu egazkinen joan barriro beboltau bi hitzaldi urten goizeko bostetan, goizeko zazpietan edo sortxietan Madrien, horrela nabil, beti Euskaletatik kanpo, orduen beti bueltatzen zarenean gogotzu zatoz, ez? Ederra da, oso bizia beratza dekot, eta horretaz argi dekot, eta klaru dekot hori bizia beratza zentzun horretan, ez? Ez diruza beratza baizik eta bibentziez, esperientziaz, ez? Gozau iten dugu asko. Zuek biak elkarrekin ikusita, badago aukera pentatloian ere binaka parte hartzeko? Animatuko zinatekete? Ez. Zergatik ez? Zergatik ez. Ez daukaulazko zer egin igor. Gu pentratoiak ez, baina guk esibizio beti izan dizkidu, hasi gineanetik, beti guk izaten ginean, bi bin kontra generalmente ez, harri jautzaile bat eta aizkolari bat. Aizkoan harri jautzen, trontzan, txingea ematen da korrika. Guk esibizio gehienak, hola ditu gaur egunena. Harri jautzen, bola jaso, eta gero aizkoan, gero trontzan, gero txingea ematen da gero korrika. Baina, pentratonak nik ez dut ustean gure burua hortako txe jarri behar danik. Zuen pentratoia egiten duzu? Ez da pentratoia ez. Nik uste gaur egunen guk ez daukagula nivelik pentratonea juteko. Gauza garbi izan behar dira ez. Ia sekulako maila dagoela. Bai. Eta ia giza proban daola eta tipota hasteko guk ez daukagu. Gaina, ni pentsatzet, aizkolari batentzat ez diela dana onak deportioik. Nire ikuspegitik, Bagita aizkolari dabiltzala, baina, ni nire teori dauket eta ez dut uste aizkolari baten 400 kiloko harritiak ebitzi mesede iken dionik. Ez da itirbiltzen. Mesede, inori ez, segurari bez. Baina beste kilogoa da. Ni bintzat aizkolari bezala nintzak hasiko dutan, nik. Aizkolaritza zari garela, lehiaketetan parte hartu izan duzu, baina enborra hundietan ikusi zaitugu baita ere askotan. Zein dazuk ebaki duzun enborra hundiena? Hundina izan zen 5 metroko eurba. 5 metroko egurra ze... Diametroa? Perimetroa. Perimetroa. 5 metroko perimetroa? Bai. Orain kalkulatu Antxon. Irradioa eta nahi duzen guztia. 2 minutu dituzu kalkulatzeko, 5 metroko diametroa. Eta hori zenbat denbora? Asko da, behintzat. 3 ordu pasa, ez da 3 ordu eta... 3 ordu, bai. Eskorak ada zenbat izan ziren? Bai, papelin 3.800 aizkoaka, eta kirten iluzena ia 2 metrokoa. Metro eta 80 zentimetroko hori joko, gaina hori joko gizon batek egindakoa. Ara? Nekin oso ondo portazan gizon bat. Bai, Pedro Ikatzeta, igual ez datukoek. Lehen trainerok eta izen zituna. Bai. Oia, ez ditu baina... Egin behar izan zizun aizkora bat. Kirtenak. Eskean behian asertatzeko, ni baino altu dudan kirten batekin oso zuzten egon behar du, aizkora oso ondo jarrite, izetea ba. Eta hua da, kirten eikaile be, baino artista. Eta zenbateko izan zen, kirtena? Luzena uste izan zala, metro talaro eta bosto, metro talaro buelta hortan. Ia, 2 metroko. Bai. Eta gara, horra azertan behar da, behian azertan behar da. Eta hori gora altza eskeo, no arte dijo hori? Horre radioa horrek, eta bergu. Pentsa. Bai.